més bat betet allà, sacau so posic. Ba, bai, oso emocionante, eh? Txikitzetik hau karreri amez bat izen da. Aurten suerti uki korritzeko, eta amez bat beteta, ez? Ta, ba, lan askoaz, laguntza askoaz, ba, hoiz, amez bat beteta da oso pozik. Bueno, oin lehenko asimilago mi dau, etxeko ukin gozatu, eta gerokuk. Ba, familixi lagunek, neska lagune, danak azkenin. Bai, eskerrik asko. Bai, hori da, orain dela sei hilabete hemen Valentzia gaira bazten eta gaur amaitzeko borrokan. Bueno, oso polita eta esperientzia oso ona eta ikasketan dira. Bueno, ba, horrelako itxuliak horretu eta ikasten joan apurka.